Beratzi urtegaz, hasi nintzen, bat ezbe etxien herrikirol afizio onda beti, eta gero lehen guzu eta zen ibili dan, azkenien erosten probeti edo aukinagan beti hori zer izango da edo. Marka baten bidanien edo bai preparatzen eza, normala da, azkenien marka baten biosu eta nik rupizo bai egin dut, eta azkenien marka baten biosunien itxibezu rupizen momentu eta ze gorputzuk egon bidagu harrereko prest. Da bai, azkenien azkenengo hastie edo gomiza bastante tranquil muskulo relajaute eskarga muskulori, ze bestelan ez hau zeuneko unien harrizatze bezunin eta horre edozein fallo azageratu oso txartu. Ze kanpotik pentsaurik egentiek oso justu nenden nabiela eta sufritzen nabiela eta txin ibilinaz oso errez. Eta azkenien hor gauzak asko aldatu aldia. Azkenien bizi datoz ez ondo, azkenien bizek gorputze bai bastante antzeko egia, oso bizen gorputze biosu eta beste gauza batu baina bezu, baina oso ondo kombinetan du ez errupizek laguntzostea arnasi ukiten harrereko eta azkenien etortzen jate bastante ondo, oso guztu dena. Bi entrenamentu egiten dut normalien, bat egiten dute arnasi eta lantzekue, jasaldi asko itera, lixi esartik gorputziei, hori da, futbolin edo kirolean egiten dara, eta gero besti da injarrak hartik gorputzera, oza, harrean bizigaz injarrak hartik gorputzera. Habain jondeko marka barri bat itxeko, azmu edo lako zozen, azkenien algordom azkenien altzen naben da iruditan barri eta habaineko plazan gungurotena da, ondi iruditan eskiloko arretxaltetiz, azkenien habaineko naz eta gustora egiten dut arreatzetan nire erretzen eta hori da, oso gustora.